Carmenek abizatu deu, dengunen urgentzietan egon zan, eta badidekola lumbo ziatika potente bat, eta dago pilulekaz josita. Sentitzen da bela eta ezin dela bertaratu. Basiko gara. Oiko osoko bilkura ospatzen dugu, 2022ko martxoaren 31an, arratsaldeko 7:00. Hurrengo gai zerrendarekin, lehenengo puntuan onartu ala badagokio 2022ko urtarrilaren 26 eta martxoaren 7ko aktak. Akten inguruan edo, aipamenik edo... Bai, martxoak 7ko aktan 8. puntuen agertzen da Podemosek alde eta kontra bozkatu dauela. Ez dakit zein izan zen bozka, edo... baina... niko memoriaz bez. 8. puntua bai, baina zer... Balde behartzen da. Bestik ez. Bale. Bozkatzera ingo dugu. Akten, zuzenketa hori atxikituz, akten aldeko bozkak. Batez, onartu iten diari izan. Gero bigarren puntuan, 2022ko urtarrila eta otsaileko alkatetza dekretuen berri ematea. Dekretuen arira, aipamenik edo deko zuez... Hor, 2022ko urtarrileko 26. dekretuek enplegua sortzeko diru laguntzak, hor, eta ez da ezer personala, baina ez dakigu kompatibiletan zinegotzi batek 4.000 euroko diru laguntza bat jasotzea. Kompatibila da, hori da galdera. Printzipioz objetiboki baldintzak betetzen baditu, ez dago kontratazioan deko zue ez baterat, ezintasun hori, baina subentzinotan onuradudan baldintzak betetzen baditu, ez dago zertan, bai? Gero, bada usain bat, langileen kontziliazioen ingurukoek dauz 35. urtarrileko 35. 52. Eta honen inguruen jakin badakigu udalak legie betetzen dauela, baina uste dugu esfortzu esfortzurik ez dela langile horren konziliazioen laguntzeko, ez? Badauz aukerak, eurek ez dauz itxite aukera horrek aztertzeai, prest dauz negoziatzeko, eta uste dugu udaleko langiletatik justo ordutegirik arazotxuenak eukinlik esen langilei, traba gehiago jartzeak esela beste batzuk baino. Eta ez dugu lertzen. Uste dugu dela, ez dakigu borondate politiko edan, ero empatia falti edan, ero zer dan, baina ez dugu lertzen. Zelan ezin jaken, irtenbide bat emon, badau esan nien. Nahi badozue hori urrengo antolakuntza batzorde baten komentatu behinke, nasaiago, eta pixkate, azaldu berez esan aldotzuet,
araututa daukaguna aplikatzen ahalegintzen garela, ez daitezen egon gero inongo zalantzarik egoten dire, hori beste realidade bada, eta da marko bat danontzako ahalegintzen garela berdin aplikatzen. Pertsona gara, tardatu gaitezke. Guk adostasunetara heltzeko bideo marketi eskatzen dugu, ez badakigu legia betetzen dela, ez dugu zalantzari pinten. Otsaileko 16. inguren informazioa ez da udaltzain lanak errekonozitzeko eskari zitzeban langile baten horrepaitegietan dau, ez dakigu egoeri ezin da, ez dakit azaltzerik badauen. Erresoluzioa heldu da, eta baldin bada udaltzain ofizialaren reklamazioa heldu da epaitegitatik eta udalari ematen zaio arrazoia. Besteik ez dekretu inguruen. Bai, ez da irmoa, Barkatu, ez da irmoa. Egisa da sententziana, baina ez da irmoa. Hirugarren puntuan, 2021ko aurrekontu kitapenaren berri eman, komentatu genduen zerean, antolakuntza batzordean, labur bilduta, topatzen dodan dokumentua. Berez, horre hainbat taula ditugu, urtero pixkata aztertzen dugu taulatxo horiek, formula desberdinak eta sartzen dire gerakina ataratzeko. Kasu honetan lehenengo taulatxoan gastu orokorretarako diruzaintzako gerakina litzateke 1.999.000 eurokoa. Gero bai komentatu gendun, hor txertagarriak diren kredituetan edo bi alde dagozala, batzuk direna konprometituak eta beste batzuk ez konprometituak edo konpromiso gabekoak, eta horotara bien artean 2.400.000 euro pasatxo ematen dutela. Urrengo pausua litzateke konprometitutakoak txertatzea, urtero egiten den moduan, eta bai komentatu gendun hor zeudela 500.000 bat euro finantziazio afektatu edo deukienak, eta horrek berez logikoki txertatu egin behar dire nahita ez. Eta gero orokorrean aurrekontuaren emaitza positiboa dela, aurrekontu emaitza hori 813.702,5 eurotan kokatzen dela. Gero aipatu genituen txostenean batez ere bi puntutxoa aipatzen direla, urteko azken txanpan egin zirala diru txertaketa batzuk, eta gerakinean 40.000 euro gelditu zirala, eta urrengo urterako hori kontutan hartu behar dugula, diru gehitsua gelditu daiten zera horretan. Gerakineko boltza horretan zuhurtasunez jokatzeko. Eta bestetik, aipatzen da ere, komentatu gendun moduan, hor zor batzuk dagozala, oraindik alokairu batzuk ditugu Maturanako etxe bizitzetan, eta horiek ez dire ari kitatzen era egokian, eta horri bide egokia bilatu behar diegu, arazoa behingoz saiesteko. Eta baita komentatu gendun, pixkat txostenean jasotzen da, hor beti egoten dire
bataz besteko bat beti izaten da 300.000 euro ingurukoa, kobragaitzak diren kopuruak, eta aurten gehitxua egoten da, hor gogoratzen baduzue, berri Susako etxebizitzetatik ere eratortzen direlako 1.000 euroko zorrak, eta horiek txertatzen direbe kobragaitzko kontzeptu horretan. Egia da hori probisionatuta dagoela aurrekontuan, baina hori kontutan hartzeko. Eta, orokorrean, esan bezala, emaitza positiboa litzateke, eta hemendik gitxira hori egin beharko litzateke konprometitutako kreditu horien txertaketa. Labur bilduta hori litzateke. Ez dakit horren aipamenik edo egitea nahi duzuen. Hori gole gainen iritzia. Ez dakit, Garainen txostena da, eta Egoel Garainen azalpenak eskertuko genduzan, ez? Ateraten dien konklusioek. Ez zen erosuan zehaztea, baina, bueno, da, azkenean, bai, ez? Bai. Erreferentziatzat hartu behar dizen bi magnitudiak direla resultado presupuestario eta remanente de tesorería, argi dago remanente de tesorería potolua edo esango dugu eman duela, beraz egoera ekonomikoa ona da udalarena, ez talde batetik dakagun zor maila bajua dela, eta aurre ikusita zen, gastuetatik hastiarren, aurre ikusita da zen gastuen ejekuzioa nahiko altua izan da, salbu eta hori hola izan behar da, 6. kapituloa, inbertsioak, eta hor, niretzako horre ikusten dena guk bebai edo karga gehiegi dakagu udal organizazioan dinote, horrei aurre egiteko edo bestela, igual arindu behar ditugula tramiteak, eta baina argi dago, esekuzio horretara heltzia, ez dela efektiboa, ez? Azkenean zeuek ari zarielako aurre ikusten kredito batzuk, eta azkenean ez dira esekutatzen. Orduan, hobetzeko alde horretatik, hori. Bestetik, pizkat, hau aurrekontuarekin, igual aurtengo aurrekontuarekin lotuta dagoen zerbait, ez? Behintzat guria pizkat arduratzen gaitxuna da, eta esaten neban aurrekontu hasierako onarpenean, eukitzen ari garen KPI-aren igoerak direla eta gero eta gastu 2. kapituluan batez be konprometitu gehiago ditugula, eta horrek ekarriko du gastu horiek igotzia, eta behin eta berriz esaten dugun bezala dira betiko gastu batzuk, rekurrentiak, eta batzuk zailak direzenak kentzeko. Horrekin lotuta, diru-sarreretara bagoaz, udalkutza zenbateko maila nahiko altua dakagula, berreskuratu dugu lehengoko maila ikusita, eta, etorkizuna badirudi oso argia ez dela, igual, eukialdugu jaitziera hori, eta jaitziera bat badakagu, eta bestetik igoera bat, gastu korrienteetan eukialdugula desoreka bat. Eta igual kontrolatekoa dela, behintzat, ez? Eta, holan, harrapatzen rauzu pizkan, holan ez dakit, zehose gehia esatiarren, esaten dut gero bebai Susaren kontua, bideratu behar dala ja behingoz, da zen egoera batzuk hor, eta, egoera ekonomikoa ona da, udalana, hori biztan da. Eragiten dituzue diru-sarrera gehiago gastuak baino. Egoera ona da. Ez dut uste zebe zola nahi pagarririk ez dudala esan. Eso.
Bale, hau berri ematea zen, urrengo puntuan dukogu berrizko udaleko langileen ordainsariak 2002ko ekitaldirako onartzea, eta hor batzordean komentatu genuen, berez legez aplikatu beharreko kontu bat da, bilkurara dakargu, ratifikatzeko modu baten, baina berez da estatuko aurrekontuen arauan sartzen den aurtengorako igoera, eta hori da legez aplikatu beharrekoa. Orduan, bai, eso. Bai. Bueno, legez izango da, daube legie betetzi izango da, eta horren kontra ez teko guazer, baina KPI reala nun dauen jakine eta iruditzeako ez da igoera real bat. Eta gehi jau, langileekin ez da nien banatu datu hau, ez da nien langileen ordezkaritzekin ez da komentau behin, ez dakiz ezer. Komentatu izan dugu igoera aplikatzeke gelditzen zirala, hori bai komentatu izan dugu. Aplikatzeko, bai, baina zenbatekuek eta ez aipatu behin langileen ordezkaritzekin gaur goizien ez behintzat. Gaur goizetik ona hain bada. Ez dakit lantaldeetan ez dakit komentatu izan dugun, agian ez, baina... Langileen ordezkaritzaren zati batekin ez behintzat. Egisa da formalki batzarrak egiten genitula, eta tartian, esan nahi dut, formalki hau egiten genula. Oin balorazioko kontuko batzarrekin ibili garenez eta buru belarri ez dugu besteen gaineko, baina komenta ez dakit, ezin dizut ziurtatu. Seguruenik formalki ez behintzat. Hori hola. Bai, sin más, eso no... Vale. Nik dakidana da, ez formalki, ez informalki, zen nik ez emondotzat datue. Langileen ordezkari bat. Ustot, argi dagoela notan, ez dago besterik? Izan diteke, ez dut esango ez etxe diozu. Zer baina utzute, ongaren ezain beste gairegaz mai gainean, agian hau pasatu egin zaigu, baina legezko kontu bat zan, ez horrezegatik ziurrenik pasatu zaigu. Vale, bai, David. Por nuestra parte también, lógicamente, vamos a votar a favor de una subida salarial, pero creemos que es insuficiente. Y más con los aumentos del IPC que está habiendo actualmente, creemos que sería algo que habría que revisar y actualizar. Vale, bozkatzera ingo dugu. Igoeraren aldeko bozkak. Abstentzioak. Gero bosgarren puntuan, onartuala badagokio Euskal Herriko Pentsio Mugimendu eta Berrizko Ordezkaritzak aurkeztutako mozioa onartzea. Hor, gure artean komentatu izan duguna, ez daude presente pentsiodunak, baina egoki ikusten badozue, euren proposamena aldan neurrian alik eta osotuen urten daiten, egin genezake puntuz puntuko bozka ematea. Guk komentatu dizugu hori pare bat puntutan ez gaudela ados, gainontzekoetan ados egon gaitezke edo baten komentatuko dugun moduan abstenitzeko zera egingo dugu pixkat beste puntu bat ataratzearren euren alde, eta gok ikusten badozue hori egin genezake. Beste udalerri batzutan egin dute, eta bai. Nik uste dut eurek ez egonda hemen
mozinuen realidadi, mozinuen osotasun zatitze, ba, ez dut zintu nik usten. Baina eurekin komentau dut, esan doztasunien, eta ba, prest dauz urrengo plenorako izteko, eta eurekin komentetako. Ni hemen eurek egon barik, nik bosatuko neuke eta moduen, ero aplazau. Ba, plazeten dugu, ez dugu ingo problemarik. Ez kontua da, bestu da herri batzutan, mugimenduak berak bermatu duela puntuko boska, pixkat alderdien ahalik eta batasun gehien bilatze aldera. Gero egia da, berri zen beste aukeraketa bat egin dezaketela. Nik ena sartu horretan, nik komenta dutzet, eta persona bat horrez dago inor aukeratut zer erabakitzeko, suposatzen dut hor, pastelenin komenta biko da bela, eta erabaki. Horren trabarik espadau. Bai, ez dago trabarik. Bale, ba, zeigarrenean, galdezkeak. Galdezkeetan. Bai. Bueno, guk galdera bat, bihartik aurrera berdintasun zerbitzuarekin zer pasauko dan ez dakigu? Jarraitzen du zerbitzuak. Zer egoeratan? Oin arteko egoeran zerbitzu esleitu da. Gaur egin da azkenengo adjudikazioa, sinadura, bi enpresa aurkeztu ziran, dakidala, eta batek bermatu ditu eskatzen ziren gai guztiak, eta besteak badirudi ez zituela betetzen hainbat puntu edo punturen batzuk. Eta esleitu da, eta berez kasunetan badirudi jarraituko lukeela gaur egun dagoen pertsona. Zenbat temporarako da esleipen hori? Esleipena nik uste dut ez gana zerratzen, buruz ez dakite esaten, baina nik uste dut gehi bat atara gendula 3 urte gehien jota. Jarri gendun prorrogen asuntoa, dezen momentutan, hor ikusite, bertan bera lagatzeko kontratua edo alatua. Bale. Beste bat, Berriztarra aldizkari ez dakit ja zegoeratzen dauen? Bai, hemen dago nik uste dut, heldu dela, banaketarako, eta hori... Guk uste dugu adostu gendula alderdi bakoitzak bere zatiz eukingo bala. Bai. Eta hori bere sasoian, eta oingoan ikusten zuen... Bai. Akordizuek die. Buelta bat eman zitzaion horri, eta bai egia da, horretan ez naz tematuko. Ez que emoten dau, alkatien, ero PNV-en propagandarako aldizkari badala. Eta adostasun bateratzen bagara, nun alderdi bakoitzak bere 10 lerrotxo egingo da bezan, eta baten egin dugu. Uste, legegintzaldi hasieratik baten egin gendula, ez da gehiago errepikatu. Ez dakit erabaki horrek eta akordio horrek zetarako balio dabe. Ikusi baduzue atzeko horri aldean, formatua guztiz aldatu da, atzeko horri aldean oingoan sartu da pixkat WhatsApp eta Instagrameko promozioa, pixkat hori behar bidetzeko, beste komunikazio bide bat. Bai komentatu izan dugu alderdiena, urrengorako, pentsatuko dugu zelan sartu, zelan egokitu horri alde bat izan beharko da, eta txertatuko dugu. Urrengorako, ondo. Hola jarraitu ezkero, 2025-erako ero toketan da urrengoa. Beste adibide, bada. Badakigu eskaituzula gure ezetarako bez, ez tozu, akordizu beste errespetu da. Horrela ikusten duzuen. Ez que bestiok eskara agertu egiten aldizkari horretan. Zu agertzen zara, zu eta zu. Eta ez da errealidade hori.
Ez da hori realidadi. Herriko realidadi ez da hori. Bai, Udala ez zara zu bakarrik. Bai, ez da baiatu benke arlo hori hainbatetan. Eta ez da baiatu bendu bere sasoian ere. Bai. Gauza batek ez daukentzen bestean ikuste. Hori... Bai, gauza batek, zuzara kasu honetan gauza hori, guk entzen gaituzu aldizkari horretatik. Da kendu gaituzu. Bueno, baina beste norbait agertzen bada aldizkari horretan, elkarrizketa baten edo dana alakuan, ez dago problemarik ni agertzen banaz, bai. Gu ezkar agertzen. Azken boladan... Nola altzi gure oso? Azken boladan bai, horrezatik ez dut nahi tematzea gai honekin. Nahi bat duzu antolakuntzan komendatuko dugu, konpromisoa da hurrengo berriztarrean orrialdetxo hori egokitzea, baina... Baina, oin sinistu behar dugu hori? Bueno, sinistu aurrekoen besan zendun, eta hori aktaren baten egongo da. Sinistu edo ez. Horretarako balio dabe akordizuek, horretarako balio dabe... Hori da zure hitzek balio dabe. Ez, argi dekatez ez. Ez direla osak horrela. Zelan da, ez tozu komunikau. Ez tozu komunikau erabaki dela gure hitze hortik entzia. Ez guri, beste alderdi zena, beste hiru alderdi zena. Horretan ez dut izango zet. Urten da moduan. Bai, oso ondo. Eskerrik asko. Beste bat, ez dakit hau kritika bat dan, edo eskari bat, edo zer dan, zapatuetan plai ekimena, eta entzun dira, oso zanea urte daudela udala, eta apuntau die, uste baino ume gazte gehiago. Ez? Eta da, gainera, gaur korrika zite, eta euskara bultzatzeko ekimen bat izen da, da exito total bat. Baina, heltzen da momentu eta lehenengotan erabaki izan sosketa bat egitea, gero atzera botazan, gero erabaki da denbora erdiz batzuk egoti eta beste batzuk beste bat, segaitik ez da partida hori handitzen eta ume guztizetek aukera a tiempo completo eta ez zatika. Hori nik uste batzordien komentatu zala, argitu zala, eta nik horretan besterik ez dekate aipatzekorik batzordien komentatutakoa, bai arlo teknikotik eta arlo politikotik hori da erantzune. Bueno, erantzune izan zen begiraldiek uste da bela, oba dala talde txikizabek zetie. Ez, erantzune esan zeneri. Bueno, ya está contagioso, torkarrena. Erantzune izan zen lehenengo eta behin, eta lehenengo momentutik holan planteau zen, froga bat eingo zala, gentiek lehenengo animetan dan, eta gero, jente hori gustora dabilen, eta udalak dekozen helburuek lortzen dizen ekimen honekin. Froga bat zan, eta froga moduen hasi zan proiektu hori. Berbarokin, eta horria ez nik teknikarizek, berbarokin eban berba, eta bizen artien, komentau eben, egokiz jau ezala, ume gitxitzu hau, talde txikitzu hauek euki, benetan helburu bada, euskararen erabilera bultzatziek, komunikazio gehiago dauelako eta danetarako. Froga moduen, estosuz bier, berrotako modu bada, herriko ume guztizek. Berbarok komentau eban, 60 pertsona gehien jota helburuak lortu alizeteko eta lana aurrera atarateko bidan moduen, eta horretara mugatu ginen, 60. Ikusike, apuntetako egune heldu aurretik kopuruek gora doiezela, komentau zan berbarokin, aukeri eguen kopuru hori handitzeko. Eta zabek gendu, 60 marrera arte. Izize bikoitza apuntau ziren, ez dakit 100 piku apuntau ziren. Sosketa inezkero, 100 piku ume horretatik, izize erdizek kanpoen izten dozuz. Zuk nahi badozu froga batein, eta gero eritzi batzuk lortu, gustora ibili dizen, eta eraginkorra izendan, eta zer lortu dozun, hobeto da, 60 eritzi ukibi herrien, 120 eritzi ukitzi. Eta orduen, pentsau zan, aukerarik honen azala, eta igual konfundi duten, 3 hilabeteko programa bada. Orduen, ume guztizek parte hartzen lizeteko, taldeka banatzen die, adinek ganera antzekuek izen daitezela ez izteko lagun sosketa bidez, ezkeni apuntauz naz, nire kuadriakoek doiezelako, sosketa bidez zuz hartzen zara, zure kuadriakoek ez diez hartzen, eta orduen zubia ez tozu nahi jun, horre gauza guztizek ekiditzeko, banatu ziren taldeka,
eta egin zen, 3 hilabetetik bik, 2 hilabetetan hartzen dabe parte. Ez da erdize bakarrik, da bi eren. 3 hilabetetik biken, aukeri edeke ekimen horretan parte hartzeko. Eta gero baloratuko da, zeganera lehenengo momentutik komentau zen, ideie ez dala udabarrizen eiki honako gauzak. Gure asmo edo gure gogu da, negu gogorrien ez dagoenien beste aukera handirik, eta eguraldize pesta benien laguntzen eta negu gogorrerako alternatiba bat topetie. Eta gure helburua da, negu gogorrerako eta ez 60, 120 eta bider bada 150 marrume. Baina hau da, froga bat, tipo proiektu piloto. Ze pasetan da, kiroldegizen, uretako ikastaruetan eta lurrekuetan bardin da kopuru limite bat dau. Danak sartu bidoguz? Beste kiroldegi bat montau bida onduen? Ez dakit, Baina lehenengo momentutik izan zen, froga bat dala. Punto pelota. Eta froga moduen hasi zen. Eta hain da alegine, umerik, gehienak parte hartzeko aukeri eukitzeko. Baina froga moduen. Gero, balorazio bat ingo da, eta balorazio horren arabera erabakiko da, datorren urtien ataratie merezi daben edo ez, egokizedan neguen eiki edo udabarrizen izen bidaben, igual konfundidute gauz, baina bueno, hausnarketa bat egongo da horren atzetik, eta horren erabakiko da. Bueno, esatik erantzuteko, lehenengo igerilekuaz konparatu duzu, da igerilekua... Ez konparati gaitik, bardin jatezegaz. Igerileku espazio bat da, espazio itxi bat, zin lekena haunditu ero txikitu beharren arabera, eta beste gauza bada. Gero, aipatu duzuz, umien iritzizek, ero familizen iritzizek apuntako, ero desapuntako. Bueno, takit danekin berroi esun, batzuna ez da holan, ez da izin holan. Sosketien gaize tratatu duzu nien. Nik ez dut esan galdetu jakienik familia, Ez, orduan zuk... Nik ez dut esan. Orduan zuk esan duzu. Esan duzu, batzuk erabaki dabela apuntetie euren kuadrilakoekin, da espaiak etoketan... Erabaki gendu nien... Erabaki gendu nien, holan, taldeka eikie, guk pentsau gendule hori zen leikela aukera bat. Eze inogaz konsultau da, nik komentau neban Euskara Teknikarizekin, bera ama da, berak adin horretako umiek dekoz, eta bere eritzize, nik logikotzat hartu neban. Zinaz, ez dutzago inori galdetu, izen da, guk askotan, jentie bere taldetxuekin doienien, gehiago animetan da, eta bi izten badozuz barruen, eta lau kanpuen, igual lortzen dozune da, apuntau dizen bizek be, kanpuen geratzia, eta orduen izan zen, bueno, hartu daiguzen aldanik eta gehien, eritzi gehien eukiteko, ikusteko, lehengo momentuen apuntetan baiatzuz pilo bat, baina gero, bider dizen, espadi agertzen, seinali ez ezak ez da bena funtzionetan, bueno, ikusi daigun ze pasetan dan. Gero esan duzu bai puntu baten, teknikarizen iritzien, nik uste dut hau erabaki politiko bat dela, ez da teknikarizen erabaki bat, erabaki politiko bat da, erabaki abartzie. Eta denporan eren baten, ez dut errez izango eren baten, ume batzuk kanpo iztie. Eta talde txikizen hobeto funtzionetan dabela, klaro, ratizuek, Danien, barkatu dugu. Ratizuek zemata txikizoek, asko beho, danerako. Ez igerilekurako, eskolarako eta honendako, bai. Oso erreza da, begirale gehiago ipintia. Da talde gehiago sortzi eta talde txikizek izango dira. Guk uste gu, zani haute egon daudala, diru apurru bat gehiago eta ez da asko gainera, danak egongo zila denpora guztitzen, eta guk horren alde gauz. Nibe horren alde nau, ikusten dugunien, benetan funtzionetan daben proiektu badala, merezi dabela alegin batekie, eta ingo da. Bueno, nire ustez, ingo da, benetan merezi badau, eta hori da komentau gendune. Egin daigun afrogi. Eta ganera, gure hartien egon zan komentarizue, igual honi ez da momenturik egokizena, seguraldi honak datoz, eiken dozuz plan gehiago asteburuetan kanpora juteko, gure asmoe da, negurako olako zeo zerreikie, eta hau zan, sin maz, aprobau daigun, funtzionetan badau, espadau funtzionetan, jentie gustora badabil, eritzize jaso, guk igual pentsetan dugu, hau ordutegize dala egokize, da gero esaten dotzue, hobeto berandutxu hau, hobeto harintxu hau, jo, neguen da, ez dakizer, ez da izen bakarrik guk ze pentsetan dugun,
proba baten, errealitatea lotuteko erantzunek hartu familizen gandik, eta orduen ganorazko proiektu bat atara, datorren ikasturterako merezi badau. Bueno, amaitzeko ja honez. Ez da iten izen zuek pentsetan duzuena bakarrik, zuek bakarrik pentsau duzuen zeo zer, martxan ipinten duzu eta zuek pentsau duzuen moduen bakarrik. Vale. Ya está, horrengo punturez. Hori, bueno, lehengoen bebotan eban taldera, deneban erantzunik jaso, ez zeben galdera ez, baina egutegi bat eskatzen dugunien batzarrak, batzordiek, plenuek eta zerak eiteko, ulertzen dugu, momentu jakin batean aldaketak egon leikezela, ulertzen dugu, eta dano gara pertsonak, eta dano deko guzarazuek, edo zoze falta da, baina eske jasotzen dugu egutegi bat, ez da bilera bat berabe egunien mantentzen. Orduen, horretarako, eskartuko genduke egutegirik ez eukitia. Eta zuek nahi dozuenien deitu eta alba dugu etorriko gara, eta ezin badugu eskara etorriko. Ze gure bizi, zue badeko zuen, gube badeko gure bizizia, badeko gure familia, badeko gure lana, eta lan ezin esku da gube konsilietia. Eta ulertzen dugu momentu jakin baten, dokumentazioa dela, lan ema falta dela, ero batek beste batzar badekola, ulertzen dugu. Guri bastatu. Ez dakit zema biheratatik, azkeneko 10 biheratatik, ez dakit bi euren egunien bete dian. Igual horantzi da, ez dugu kontrastatu, baina aurrekoen komentatu genuen, kasu honetan, bi batzorde izan ditugu, bat antolakuntzako eta bestea lurraldeko antolakuntzakoan komentatu genuen, itxarotea agian logikoagoa zala, kitapena berez orduntze ekoizten egoalako, eta puntu oso potentea, eta bestelan, kitapena pixka jorratzeko eta lantzeko eta informatzeko, itxaronako gendun, beste hilebete bat, orduan, astebeteko atzerapen kontua zan horrezegatik, eta bestean lurralde, gauza bera. Azkenean, gaiak egon daitezke, baina gai potenteak lantzen da bizenean teknikoak eta batzutan horri askotan guri ere tokatzen zaigu eustea, guk epe programatzen dugu egutegi bat eta gero guk aldaketak egin behar dugu, guretzako besoramena izaten da, 6 gara eta lan ordutegiak eta zuen barne kudeatzea ez da bape erraza, horretan guztiz ados. Gitarro ordu aldatu zen, Bai. Bueno, eta amaitzeko, batzordietan, ontsi, aipatu duzuz batzordiek, normalien berri, eta badakit horretarako dira, baina berri emate huts bat izaten dira, eta gero gauza batzutaz, sare sozialetatik, gero prentsatik enteretan gara. Alegintzen gara, eta hau da, demanda dagoan zerbait, baldin badago pixkate garatzeko edo ateratzeko dana dalakoa, informatuta egon behar gara guztiok, medioetan urten aurretik, eta pasau alda, agian norbaiteri hastea botatzea informazioa dakidala, arlo gehienetan alegintzen dire botatzen, baten zerbait ez bada bota eta prentsatik agertu edo enteratu bazarie, sentitzen dugu zentzu horretan, ez da izan nahita egin da nalako, alegintzen gara, informatzen, eta gainera dago teknikoen eskutan lagata hori beti txip hori eukitea, mesedez, botatzea informazioa guztiei eta bar, batzutan pasatu zaigu eta sentitzen dugu. Bestik ez? Besterik? Pentsio dunen mozinoa, hori, horrengo bilkurarako eta hitz egingo dugu gure kas.